Irratiak iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez autobusean edota taberna. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri onena baita elkar entzutea. Aieteko konferentziatik 10 urtera, agerraldia egin dute Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak eta Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak Aiete jauregian bertan Donostian. Urriaren 18ko adierazpena izenburupean hausnarketa plazaratu dute, besteak beste etaren biktimei adierazi diete haien minak ez zuela inoiz gertatu behar. Gainera, Aieteko adierazpenak hala jasotzen duen bezala, preso politikoen auziari irtenbidea ematea beharrezkoa dela azpimarratu dute. Gatazkaren jatorrian dago arazo politikoari irtenbidea emateke dagoela oroitu dute era berean. Bake justu eta iraunkorrerako bidea egiteak biktima guztien aitortza eta erreparazioa eskatzen duela nabarmendu du Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak. Gaur, etaren indarkeriak eragindako biktimen aipamen berezia egin nahi dugu. Gure atxekabea eta mina adierazi nahi diegu jasan duten sufrimenduagatik. Gure egiten dugu haien mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dugu hura ez zela inoiz gertatu behar. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, entretenimendua, analistia eta iritzearen bitartez. Urriak 18 ditu gaur, astelena da, eta Aieteko konferentziatik 10 urte bete direnean jardunaldiak ospatu dira asteburuan zehar gelditzen diren erronkez hausnartu dute bertako zein nazioarteko adituek eta besteak beste presoen auzia konpontzeko mekanismoak sortzera deitu du Brian Kurrinek. Udane Arbeok bildu ditu jardunaldietan esandakoak. ...2021ko urriaren 17an 10 urte beteko dira Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko konferentzia edo Aieteko konferentzia egin zenetik. Euskal Herri osoko ordezkaritza zabala izan zen bertan. Konferentzia hori bide horri zabalago baten baitan kokatzen zen eta Euskal Herrian bakea lortzeko agertoki berri baterako bidea ireki zuen. Lorpen handia izan baitzen hemen duela 10 urte lortu zena. Eta benetan aparta iruditzen zait ausardia handia behar izan zelako hemen lortu zena lortzeko. Handikar Conciliation Resourceseko lehendakari ohiak ere azaldu du azken hamarkadari erreparatuz gero eraldaketa etorri dela, aurrerapen asko eman direla. 11 aukera zabalduz Euskal Herrian talde lanen gatazka modu baketsuan ebazten jakin dela azpimarratu du. Asko lortu da 10 urteetan, hamarkada luzea izan da, oso gogorra izan da ere bai, baina aurrerapenak ikaragarriak izan dira ere bai, hori kontutan hartu behar da. Eta nik uste duzuen adibidea eredugarria dela, jakiteko ondola eraiki bakea. Orain dela 10 urteko topaketan baino giro lasaiagoa dago egunotan egiten ari diren jardunaldietan. Orduz geroztik gauza asko gertatu baitira Euskal Herrian eta mundu osoan. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutza jarduera armatua urriaren 20an prozesu baten ostean. Hori da Aieteko adierazpenetik erabat bete den puntu bakarra. Ildo horretan gobernu espainiarra Aieteko bake konferentziari garrantziak kentzen saiatu zela adierazi du Brian Kurrin abokatu hegoafrikarrak. Gogorarazi du Madrildik esaten zela bakea ez zela Aietetik etorri eta gobernu espainiarra izan zela eta garaitu zuena. Esaten zen
bakea ez du honek ekarri, ez da honegatik iritsi. Bakea iritsi da garaitu dugulako. Eta garaitu dugulako. Esango nuke hori zela jarrera. Uste dut ez zaudela prest armagabetzerako. Gobernua ez zegoen prest beraiek jaso armagabetze bat gertatzeko, baldin eta beraiek ez bazituzen arma horiek jasotzen. Hamarkada bat pasatu da geroztik egon dira aurrerapauso handiak ezain handiak ere bai, eta badira konpontzeko atalak. Osatu gabeko bake prozesua da nazioarteko bitartekariek atzo Aieteko mahai inguruan ondorioztatu zutenez. Eta haren jakinarazpenaren ostean gatazkaren ondorioi aterabide ordenatua emanez gero prozesua azkarrago joango zela adierazi dute. Etaren aldetik oso bizkor erantzun ziguten, esan ziguten baietz, baina egia da, ez dela bueltatu indarkeriara eta Aieteren ondoren, baina gero, gobernu aldaketa bat etorri zen, eta gobernu berriak alderdi popularrarena, eta boterean zegoen alderdi berri hori ez zegoen prest negoziatzeko. Beraz, hau da, ego batekin egan egitea bezala, eta hori oso zaila da. Nik uste du prozesuak iraun behartzuena, baina gehiago irauntzuela. Eta armagabetzea, desarmeak asko zere gehiago tardatu zuen behar baino gehiago. Eta utxe egite klasikoa izan zen. Aldaketa gobernuan eta horrez aldio egin zuen bakea sortzea, bakea egitea gero. Horrekin bat Powell garaiaren eta galtzailearen eskema errefusatu du ohiko duen moduan. Garrantzitsua da irabazleak eta galtzaileak ez egotea zen nahi dugu bakea iraunkorra izan dadin, beraz garrantzitsua da ez garaileak eta galtzaileak izatea ze bestela berriro hasiko dira borrokan. Eta egia esan larrutu egin induten Espainiar prentsan hain gauza polemikoa esan nuelako. Zen oski Espainiako gobernua insistitzen ari zen terroristek galdu egin bertzutela. 10 urte hauetan arrakasta handia izan zuela. Ze ezarri duzue, aplikatu duzue irabazle eta galtzaileak ez egoteko kontzeptu hori, eta horrek izugarri poztu ninduen. Bestalde 2000ko hamarkada hasieran Arnaldo Otegi Batasuneko eledunak eta Jesus Egiguren PSeko buruak eduki zuten ausardia laudatu dute. Baita Powellek Alfredo Pérez Rubalcaba Espainiako barne ministroak izandako jokabida ere. Aitortu behar da ze lidergo eta ze ausardi izan zen 2004 urtean, noski, elkarrizketa horiek Otegi eta Egigurenen artean aitortuak izan behar dute, beren lidergoa onartu beharra dago eta bere ausardia onartu beharra dago, eta baita ere ausardia etaren aldetik ere bai, beraz esaten dudan bezala niri iruditzen zait, hau azpimarratzeko zerbait dela. Azpimarratzekoa gainera duela 10 urteko topak eta bezala nazioarteko ordezkaritza esanguratsua izan dela Aieteko ekitaldian, eta Hego Euskal Herriko ordezkaritza zabala ere bai. Eta 10 urtez, Argentinan Rodolfo Martín Villa ministroi frankistaren kontrako auzibidea zabalik egon ostean, eta urtebete pasatxo Maria Zerbiniren aurrean deklaratu zuenetik, ministroi frankista auzipetu du Zerbini epaileak. Hain zuzen, 1976ko martxoaren 3ko Gasteizko sarraskiagatik eta 1978ko San Ferminetan Germán Rodríguezen heriotzagatik auzipetu du Zerbinik. Izan ere, 1977ko amnistia legeak zigorrik gabe utzi zituen 76 arte helburu politikoekin egindako delituak, baina Espainian bakarrik du indarra lege horrek. Kereilaren gakoa da genozidioa eta gizarteriaren aurkako krimenak egosten dizkiotela Martin Villari. Udane Arbeo. Frankismoko krimenen aurkako auzia bideratzen duen Maria Zerbini Argentinako epaileak Rodolfo Martín Villa 87 urteko ministroi auzipetu du gizateriaren aurkako krimenengatik. Zehazki epaileak auzipetze autoa eman du 1977an Arturo Ruiz gaztearen heriotzan martxoaren 3an Gasteizen izandako sarraskian, 1978ko San Ferminetako polizia errepresioan eta 1977ko maiatzeko amnistiaren aldeko astean izandako 5 heriotzetan izandako erantzukizunagatik. Joan den hilean 1976ko abenduan manifestazio batean hildako Angel Almazanen anaia batek kereila bat aurkeztu zuen Madrilgo epaitegietan Rodolfo Martín Villaren aurka eta 4 poliziaren aurka gizateriaren aurkako delituak eta giza hilketa egotzita.
Zerbinik alaber Espainiako estatuko hainbat administrazioari eskatu die zigor egin biden fotokopia ziurtatuak eta betearazitako pertsonen kasuei buruzko sumarioak aurkezteko. Martin Villa baita akusatu nagusia. Hain zuzen ere, Espainiako poliziak, guardia zibilak edo segurtasun indar eta kidegoekin lotutako talde paramilitarrek 12 pertsona hiltza egotzita ikertzen ari dira Villa. Espainiako ministroiaren gertuko iturriek Efe albiste agintzari jakinarazi diotenez, Villak helegita aurkeztuko du Argentinako apelazio ganberan Servini auzipetzeko autoaren eta ezarritako fidantzaren aurka. Villaren inguruko iturriek adierazi dutenez, 2017an apelazio ganbarak ezeztatu egin zuen Servinik atxilotzeko emandako agindua, funtsik ez zuelako, eta era berean neurriz kanpo aske deklaratzeko ezarri zion fidantza ere errefusatu zuen. Martxoak 3 eta San Fermines 78 gogoan plataformako kideek positiboki hartu dute albistea. Dena dela, orain sortzen zaien zalantza da estatuko botereek, gobernuak, judikaturak eta abarrek nola jokatuko duten. Testuinguru honetan Jone Belarra Espainiako gizarte eskubideen eta 2030erako agendaren ministroak adierazi du mingarria dela beste herrialde batzuek lagundu behar izatea frankismoaren biktimei justiziaren bidan aurrera egiten, baina oso urrats garrantzitsua dela. Bestelako gaiei helduta, pobreziaren aurkako nazioarteko eguna izan zen atzo eta protestak eta mobilizazioak antolatu ziren asteburuan zehar, bizi baldintza duinak eta giza eskubideak defendatzeko. Izan ere, Aiarade Urreta, eguerdion, pobreziaren inguruko azken datuek kezka sorrarazten dute Hego Euskal Herrian? Bai, horrela da, asteburu honetan zehar hainbat protesta eta mobilizazio antolatu dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Bizimodu duinaren eta giza eskubideen alde. Izan ere, atzo, pobreziaren aurkako nazioarteko eguna izan zen eta horren harira hainbat datu atera ziren. Batik bat, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 5 pertsonetatik bat, hau da, ia biztanleriaren 20%, pobrezia eta bazterketa arriskuan dago. Gainera, pobrezia eta gizarte bazterketa arriskuaren adierazlearen arabera 2020an aurreko urtean baino 1000 zeuden pobrezian. Alabera adierazleak ondorioztatu du pobreziak eragin handiagoa duela emakumeengan gizonezkoengan baino. Zehazki 2020an 128.000 emakume zeuden pobrezian eta 80.000 gizon. Bestalde Nafarroan pobrezia erlatiboa 10% jaitsi da, baina pobrezia larria 10% hasi da. Pobreziarekin amaitzeko aldarriak edo mobilizazioak soilik ez, asteburuan zehar ere pentsio duinak eskatzeko mobilizazio handia izan da Madrilen, bertan ere izan dira Hego Euskal Herriko pentsiodunak eta beraien aldarriak bertara eraman dituzte, besteak beste lan erreformarekin amaitzea, genero arrakalarekin ere amaitzea eta gutxieneko soldatarekin partekatzea pentsio horiek, ezta? Bai, horrela da, Euskal Herriko pentsioen mugimenduko bat egin dute estatuko deituriko protestarekin Madrilen. Hala, pentsio sistemaren erreforma gelditzeko sareak ehuntzea ezinbestekoa dela jakinarazi du Jon Fano Bizkaiko pentsioen mugimenduko kideak. Orduan, pentsatzen dugu interesgarria dela elkarrekin aritzea mugimendu bakoitzak bere autonomiatik. Hau da, guk defendatzen dugu Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua bere subiratasuna eta gure kabuz erabakitzen dugu non hartu parte, nola antolatu gauzak hemen Euskal Herri. Eta horrez gain, ostegunean Espainiako Kongresuak konpainia elektrikoen irabaziak murrizteko dekretua berretsi zuen. Pentsiodunen iritziz aurrera pausu bat da, baina sakoneko arazoak ez dituela dekretuak konpontzen adierazi du Fanok. Positibo iruditzen zaizkigu, baina pentsatzen du urrunago joan behar dela. Azken finean, guk pentsatzen dugu, beste arlo sozialetan bezala, publifikatu behar dela, elektrizitatearen produkzioa, komertzializazioa eta bar. Eta, hori da gure jarrera.
Bestalde Aiara eta tamalez lan eriotzei buruz ere hitz egin behar dugu gaurkoan, izan ere asteburuan zehar 3 behargin hil baitira lanean. Bai, egun beltzak dira langileentzako. Atzo langile bat hil zen Donostiako taberna batean izandako ostean, baina ez da berritzar bakarra izan. Ostiralean 2 langile hil ziren, bat Amurrion eta beste bat Urnietan, eta biek eraikuntza sektorean lan egiten zuten. Hala, gaur arratsaldean Amurrion protesta egingo dute heriotza salatzeko eta bihar eguerdian Urnietan elkarretaratzea egingo da udaletxearen atarian. Sindikatuen zenbakien arabera gainera urtea hasi zenetik 52 langile hil dira lanean ari zirela. Eta gai aldatuta, Aiara, Euskal Herriko Eskubide Karta Sozialaren osatzen duten eragileek lehen bilera egin dute pandemia hasi zenetik. Zer eman du bilera horrek? Bai, horrela da, Eskubide Sozialen Kartak 2014an herri mugimendua indartzeko eta saret prozesuari hasiera emateko asanblada eginda Gasteizen larunbat honetan. Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta osatzen duten hamarnaka agentek larunbatean abian jarri dute 6 hilabetetako aldi bat taldea indartzeko eta sare sendoago bat ontzeko. Izan ere, testuingurua zeharo baldintzatu du pandemiak eta dagoeneko existitzen ziren gabezia estrukturalak agerikoagoak direla azaldu du plataformak. Horrela, egungo testuinguruaren inguruko azterketak gaurkotzeko beharra nabarmendu du asanbladan parte hartutako eragileek. Asanbladak 2 helburu nagusi izan ditu. Batetik, eraldaketa soziala eta burujabetzaren alde dauden subjektuon artean adostasunak eraberritu eta agenda soziala partekatu eta burujabea eraikitzea eta bestetik lan lerro berriak martxan jartzean. Osakorrela parte hartzaileek azaldu dute eragileen adostasunak eraginkortzeko saretu eta antolatzeko era berriak behar direla. Eskerrik asko Aiara de Urreta. Zuei. Eta asteburu honetan, Nafarroa oinez ospatu du Lizarrako ikastolak. Osasun neurriak dagoeneko malgututa dauden arren, pandemiak nabarmen baldintzatu du aurtengo jaia baita ere. Formatu txikian eginda eta 2 egunetan banatuta. Hain zuzen ere, pandemiak markatutako urte honetan, Lizarrako ikastolak 50. urte urrena ospatu du Nafarroako ikastolen jaian eta horren arira ekitaldi instituzionala egin dute igande honetan eta Nafarroa oinezten lekukoa Tafallako Garcés de los Fallos ikastolak jaso du. Hain zuzen, Nafarroa oinezeko balorazioa egiteko dugu pantailaren beste aldean Joseba Tristan, Lizarrako ikastolako zuzendaria, eguerdion, ongetorri. Apakaitza eguerdion guztioi. Esan dugu aurreko urtean pandemiaren eraginez ezin izan zen ospatu, aurten bai, hori bai, euriak lagun, ezta, eta formatu txikian, baina zein da balorazioa? Bueno, orokorrean oso balorazio positiboa egiten dugu. Oso asteburu polita izan dugu, nork izango luke duela hilabete bat horrelako zerbait ospatzeko aukera izango genuenik, beraz, ongi etorria izan da dena. Larun batean oso egun polita izan genuen, zelbu urdinak, Lizarrako kaleak euskaraz bete ziren, oso giro atsegina eta laia izan dugu, eta igandean jende gehiago, egia da euritzu agertu zela eguna, baina atertu egin zuen 11 kaldera edo, eta hartik aurrera jende pila bat etorri zen guregana, oso babestuak, oso maitatuak sentitu ginen, gizartearen babesa eta bero hori sentitzeko aukera izan genuen, eta behin eta berriro aipatu dugun mezu hori zur jokatzearena, errespetuz aritzearena, ikusi dugu jendeak oso ondo barneratu duela eta intzidenterik gabe eta arazorik gabe pasa dugu asteburua. Oso eskertuak gaude eta oso posizentzu horretan. Bai, esan dugu ezta, azkenean formatu txikia bai, baina azken finean egitara osoa egiteko tartea izan duzue, adin guztietako jendea bildu da bertan, eta gainera urte hurren berezia ospatzen, ez da, 50. urte hurren hori? Hori da, dagoeneko 50 urte bete ditugu,
Eta, honek indarra ematen digu pixka jarraitzeko gure ikastolaren oinarrian auzolana dago, taldean lan egiteko joera dugu, dena taldean egiten dugu, eta familiaen eta beste hainbaten elkarlana ezinbestekoa dugu horretarako. Asteburuan antolatu dugun jai hau, ezinbestekoa edo ezinezkoa izango litzateke jende guztionen laguntza izango ez bagenu, ez? Eta 600 txandak adibidez bete egin ziren oso denbora gutxian. Hau ezinezkoa da aurrera eramatea, horrelako ikastola bat, horrelako proiektu bat, auzolanari gabe, ez? Eta horretan dihardugu baita ere. Hemendik aurrera guk honetan jarraitu nahi dugulako. Bai, esan dugu mende erdia, harin esaten da, 50 urte bete ditu Lizarrako ikastolak iraganera eta baita ere etorkizunera begira, zein hausnarketa egingo zenuke? 50 urte mende erdia igaro dugula, ibilbide bat dugula, ez gara jaio berriak, eta hortik ikasi behar dugula, ez? Orain arte, Lizarra ikastolak lortutako guzti honekin ikasi behar dugu, baina aldi berean oso gazte sentitzen gara. Mende erdia, baina energia dugu, bizirik gaude eta aurrera egin nahi dugu, garatu nahi dugu eta gizartearekin badaukaguna egokitu, ez? Garai berriak datoz, egia da, gizartean aldaketak ematen diren bezala, hezkuntzan ere ematen ari direla, eta prest gaude ibilbide hori egitera. Gure leloak esaten zuen egan oinez eta pixka bat sentipen hori bildu nahi genuen, ez? Orain arte, oinez egindako ibilbideari erreparatu, hori ez dugulako biztaz galdu behar, baina aurrerantzean egan egin nahi dugula. Garatu nahi dugula eta aurrera egin nahi dugula. Aurrera eginez eta Euskara Nafarroan indartzen jarraituz? Hori da gure asmoa. Euskarari bultzada bat eman eta ikastolen proiektuari baita ere garapena eta indarra eman. Zorionak, 50. urte hurren honengatik eta eskerrik asko Joseba Tristan gurean izateagatik. Hurrengora arte. Zuei, mila esker zuei. Eta aurrera jarraituko dugu eta Nafarroan bertan jarraituz herri plataforma berri bat sortu dute. Nafarroa 21 hain zuzen herrialdearen orainaren eta etorkizunaren inguruko eztabaida bultzatzea dute helburu. Gaur egunero edo urtero ikusten dugu nola Nafarroako Parlamentuak onartutako lege batzuk bertan behera geratzen direla. Orduan, gaurkotasun handia du honen inguruan eztabaida bat egitea. Dinamika honek ahalbideratuko ditu gizartearen parte bateko kohesioak, anitzak eta zabalak. 40 urte pasa dira, Nafarroa asko aldatu da, nahi indar eta behar berriak baditugu, eta nik uste du badela garaia, gabezi edo defizit demokratiko horretatik sortutako markoa berpentsatzeko eta guztion artean eztabaidatzeko. Gaur hemen, Herriberako, Esteiherriko, Sakanako, Iruñerriko, Baztango, Lekunberri Larraungo, Erdialdeko, Erronkariko, Bortzirietako eta Zangotzaldeko pertsonak gaude. Hau da, Nafarro osokoak. Egungo Nafar Gobernuko egoitzan bildu gara, hemen eman baitzen duela 40 urte foru amejoramendurago negoziaketa. Eta leku honetan eman ziren ere negoziaketa horien forma eta funtsen aurkako protestak. Dinamika hau bultzatzen dugun lagunok gure koiunturaren zein etorkizun politikoaren inguruko eztabaida lehenbailen zabaltzea aldarrikatzen dugu. Eta fermuki pentsatzen dugu irekiera hori sustatu behar duena jende arte izan behar duela. Legeak, amejoramendua, autonomia estatutoa, konstituzioak, lege guztiak, ez direla testu sakratuak, Biblia edo Korana bezalakoak. Legeak gizarteek egiten dute. Belaunaldi, gaurkotu eta egokitu behar direla onartutako lege horiek. Dinamika honek ahalbideratuko ditu gizartearen parte bateko kohesioak, anitzak eta zabalak. Sentitu nuena izan zela interpelazioa, ez?
azken finean herria eta etorkizuna erdigunean jartzen direnean, eta horrelako herri ekimena sortzen dean interpelatua sentitzen naiz herritar bezala, Motivazioa etorri izan da ondoren, ikusi dudanean zenbat jende batu den eta batuko den. Eta Euskal Kultur Sorkuntzaren transmisioari buruz hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte. Sormenean ezi, kulturan bizi, lelopean, bigarren jardunaldiak dira, udako Euskal Unibertsitateak, Ahotseneak, Oinerrik, Bertsozale Elkarteak eta Azpeitiko udalak antolatuta urriaren 23tik aurrera izango dira jardunaldi hauek, eta azaroaren 20 bitartean luzatuko dira. Xehetasun gehiago emateko pantailaren beste aldean dugu Gotzon Barandiaran, kulturgilea da bera, eta baita ere jardunaldien antolakuntzako kidea, eguerdion? Eguerdion, bai. Zein da jardunaldi hauek antolatzeko abia puntua? Bueno, abia puntu da Euskarazko kulturgintzaren transmisio ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan edo ez formal bezala izendatzen dugun horretan, ez da ere etxean familia giroan, ez? 3 kanal horiek dira normalean kultura baten transmisiorako erabiltzen direnak, eguneroko bizimoduan, eta guri dagokigunez Euskarazko kulturgintza ez dauka bermatuta transmisio hori 3 kanal horietako batean ere ez. Horregatik, duela 2019an antolatu genituen lehenengo jardunaldiak, Azpeitian, eta han 120 lagunetik gora bildu ginen, han egin genuen irakurketa kolektibo bat, partekatu bat, eta han ere argi geratu zen jardunaldi haiek hezkuntza arautuari buruzkoak ziren, eta nabarmena da hezkuntza arautuan Euskal Herrian Euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatua. Eta orain, jardunaldi hauek dira hezkuntza araututik kanpo, eskolaz kanpo, ez formalean, Euskarazko kulturgintzaren transmisioa zertan den, ezagutzeko, partekatzeko, elkarrekin aurrerantzean zer egin genezaken hasteko jardunaldi batzuk. Oztopoak edo transmisioaren oztopoak identifikatuta, erronkei nola aurre egiteko jardunaldiak izango ziren urriaren 23tik aurrera antolatu dituzuenak? Bai, dira 4 egun ezberdinetan, 4 herri ezberdinetan, egitura mantenduko da guztietan, hau da, egongo dira 2 hitzartze azalpenezko esan dezagun, ponentzia bezala ere ezagutzen direnak, eta gero 2 mahai inguru. Aldatuko direna dira hizlariak, orduan kultura adierazpide guztietako esperientzia jasoko ditugu, eta oso egoera eta abiapuntu soziolinguistiko ezberdinetako herrietako esperientzia jasoko ditugu, eta baita ere jasoko ditugu, erakunde publikoen laguntza handia daukaten ekimenak, herri mugimenduak sortutakoak eta hibridoak direnak. Hezkuntza araututik kanpo, eskolaz kanpo, hezkuntza ez formal horretan Euskal Herrian ematen den aniztasun eta egoera ezberdin guztietako laginak ekartzen ahalegindu gara 4 egunetako jardunaldi hauetara. Eta gu pozik gaude lortu dugulako zelanbait hezkuntza ez arautuan kulturgintza zelan ematen den aztertzeko lagin oso importante bat. Erronka guzti horiei nola eman irtenbidea, proposamenak biltzeko plaza, izango dira jardunaldiak, norbaitek batekin nahi baldin badu zer egin dezake? Jardunaldiak dira, eman dezakezu izena 4 egunetarako, eman dezakezu izena 3tarako, 2tarako, zein baterako. ueu.eusen jardunaldiak atalean dago izena emateko modua, lehenengo jardunaldien lehenengo ahalegina egingo dugu larunbat honetan, Senpereko Larraldean, eta izena emateko epea zabalik dago, eta hurrengoak izango dira azaroaren 6an, Aiaraldeko Ekintzen Faktorian, Laudion, azaroaren 13an Lesakako Arriondoan, eta azaroaren 20an Azpeitiko Elikagunean. Eta izena emateko epea zabalik egongo da, ariketa azaroaren 20ko azken eguna iritsi arte. Baina errepikatu nahi nuke, zalantzak sor ditzakelako, izena eman daitekela solte, zein 4 jardunaldietarako batera.
Gonbidapen horrekin geldituko gara Gotzon Barandiaran, mila esker gurean izateagatik eta ondo joan daitezen jardunaldi hauek jarraituko ditugu, noski. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta kultur arloarekin jarraituta, koronavirusak sortutako osasun larrialdi egoeraren aurkako murrizketa neurriak bertan bera geldituta, Atarrabiako karpara itzuliko da Atortxurrok jaialdia abenduaren 18an. Dagoeneko sarrera guztiak agortu egin dira, naiz eta antolakuntzak oraindik ez duen kartela iragarri. Jendeak aurten zein talde joko duen jakin gabe erosi du sarrera, Euskal preso politikoen aldeko jaialdiaren muina berresten dela esan du antolakuntzak. Elkartasuna nagusitu dela azpimarratu du Atortxurrokeko antolakuntzak. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Garbitzu, Deabru Beltzak antzerki taldearen zuzendariarekin orain arte. Haupa, aiar gara eta hauntzek ikusiko zuien bideoklipe gure azken singelana da, Zuge, osea, que animo eta disfrute. Bai. Mira. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Garbitzu, Deabru Beltzak, kalean zerki taldeko zuzendaria, eguerdion, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eskerrik asko. Kale ikuskizun honenaren Max saria irabazi berri duzu, hortxe ikusten dugu mai gainean, hain zuzen Deabru Beltzak konpainiaren Zunfeuni lanagatik. Zer suposatu du zuretzako eta baita ere konpainiarentzat sari hau jasotzeak? Niretzako izugarrizko aldaketa gure bizitzan, estatu mailan saririk nagusiena da. Orduan, olako rekonozimendu aukitzea ez da bate makala. Eta, taldearentzat, azken finean, pixka bat indartzea eta kolpe bat jasotzen dugu sari honekin, pandemia eta gero aukitzea horlako sari bat, ez da makala. Orduan, danok puztuta, danok indartzuz berriro bueltatzeko eta
zio zertarako balio dauen. Sari bat irabazten den bakoitzean, normalean kasetariok galdetzen dugu, ez da, ea esperote zenuten sari hori, baina inork gutxi espero du, ez da, bere izena entzutea sari banaketa batean, nolakoa izan zen momentu hori? Bueno, lehenengo hori, harritzen zara, eta benetan ez genuen espero, eta nik uste dut irudietan igerri egin zen, eta ez da broma. Osea, ez genuen ezer prestatu, argi eta garbi geneukan pentsatuta, ez genuela inolaz ere irabazi behar sari hau, eta, bueno, pozaren poza, ez? Esaten dizutenean zure izena, harritzen zara, eta esaten duzu, ez dugu ez prestatu. Eta orain, hitz hartu behar, improvisatzen duzu alden horrian, eta eskertzen duzu, eskertu behar dituzun jendearentzat, baina, poza dago hor bihotzean, poza dago hori irudietan, eta hori, aprobetxatuz, eta, eskerro honez jasotzen duzu saria. Antzeslan jakin batek jaso du sari hori, ikusi ez duenaren zate, zertan datza? Sinfeoni, Deabru Beltzen ikuskizuen handiena momentu honetan gu bakarrik egindakoa. Orduan, gure ametsa, 19an estrenatu genuen ikuskizun hau, Bilbon, hain zuzen ere. Eta, urte hortan 13 ekitaldi egin genituen, eta, nahiko pozik erantzunarekin, ikuskizuna simplea da, eta sinfonika baten irudietan oinarritutako espektakuloa. Orduan, pixka bat, hortik abiatuta, sinfonika baten bidez, zu artifizialak eta sinfonikaren musikarekin zer ikusia dezeukan espektakulo bat sortarea zein genuen. Hori, 19an estrenatuta, 20an pandemia etorri eskero, 77 ekitaldi bertan bera, eta tristura gorputzean, esaten duzu, jope, ikuskizun erraldo baita antolatzen duzu, inoiz baino diru gehiago sartu duzuna, eta batean, hori, dana bertan bera, tristura, eta Baina orain jaso duzue errekonpentsa sari. Alde batetik baina bestetik esaten duzu, ea zertan transmititzen dan sari hau, ez? Hori, kontratuen bidez, edo ikusiko du. Ikusiko da, eta hitz egiten jarraituko dugu honen inguruan, baina aldez aurretik ezagutzen ez zaituzten entzat, izan daiteke ez, norbaitik egotea ikustea elkarrizketa, eta ez jakitea nor den Garbitzu, kontatu nor da Garbitzu, eta noiz hasi zen antzeslan munduan? Orain dela urte asko. 1988an, hori, Larrabetzun zegoen talde baten parte hartzea erabaki nuen, Kukubiltzo antzerki taldearekin, eta hor hasi nintzen antzerki munduan. Handik eta 2000 urtean, Larrabetzun hasi genuen Deabru Beltzekin, hainbat talde desberdinetako gazte batzuk ginen, eta helburu batekin gaztentzako eta gauza desberdin bat egiteko. Eta, geroztik hor nabil, hainbat ikasketak, eszenografia aldetik, sorkuntza aldetik, zuzendari aldetik, nahiko autonomoa eta autodidakta. Deabru Beltzak konpainia 25 urte, mendela ordena bete du aurten, kontatu pixka bat ibilbidea, nolakoa izan den, esan duzu ez, talde desberdinetako gazteak bildu zinetela, helburu jakin batekin, eta 5 kontinenteetan emanaldiak ematera heldu zarete, nola heltzen da honaino? Ez da bat ere erreza, pausuz pausu. Egia da, Deabru Beltzak 2000 urtetik aurrera ikusten genuen produkton bat geneukala, eta helburu txikiak betetzen hasi ginen, hasiera baten Frantzian antzestu nahi genuen,
Frantziako esparrua eta merkatu zabaldu eta gero, pentsatzen genuen aurrera pausu bat, txarkoa pasatu nahi genuela eta Montrealera bazegoelako jaialdi potenteenetariko bat munduan, Just pour Rire jaialdia, eta horrela etorri zaigu dana. Ikuskizun politak egiten, ikuskizun potenteak egiten, eta frantsesak esaten duten moduan buzorei, ahotza, aho eta belarrien artean sustatzen da, ahoz aho. Ikuskizun potenteak, esan duzu, perkusioarekin, zu artifizialekin lagunduta, nondik inspiratu zineten arropak, atretzoa eta guzti hori egiteko, nondik hartu zenuten ideia edo zer da transmititu nahi duzuena? Bueno, hasiera baten inspirazioa deabrubeltzen ikuskizunetan Zugarramurdikoak elarretik atera genuen, eta hortik abiatuta, pixka bat investigazioa por bat egiten, eta, dena den, harrapatu genuenean Zudanborren ikuskizunetik ideia, hori ez genuen askatu nahi, eta, beti beltza, makillaia, txuria eta beltza naztua, pixka bat hori esplatuatu nahian, gorde egin izan dugu eta gure sigiloa egin dugu. Eta deabru beltza da hori, beltza eta txurien tarteko inspirazioa hartutako perkusioa eta zua. Perkusioa eta zuak hitzik ez, baina komunikatzeko asko ez? Zer da helarazi nahi duzuen mezu hori edo? Bueno, mezua oso simplea da. Guk beti esaten dugu esku bat danborrean eta beste eskua provokazioan erabiltzen dugula, ez? Talde oso zumea, baina oso indartsua. 7 pertsona beti kalean, bultzatzeko gure ikuskizunetan, eta lehen aipatu dudan bezala, marka erraldoi bat sortarazi dugu, batez be Europa mailan, bai mundua mailan, baina gutxienez Deabru Beltzak instituzio bat da Euskal Herritik kanpo, eta hola triste bada, kanpoan oso ezaguna gara eta etxean askotan gutxiago, ez? Eta zergatik uste duzu hori gertatzen dela? Bueno, askotan gure errua bada, beti amestu izan dugu atzerrian lan egiteko, bretza hori zabaldu eta gero, etxean gutxi lan egiten duzulako, denbora gutxi daukazulako etxean lan egiteko. Atzerriko kontratuak asko hobeto ordaindua daude, eta hor jartzen duzu dana saltzan, eta azkenean atzerria da gure esparru nagusia orain arte. Hemendik aurrera ikusiko dugu. Zein izan ohi da ikusleen erreakzioa? Zuen ikuskizunak ikusterako orduan, esan dugu, oso makillatuta, beltzez, zu artifizialez, oso potenteak, zenolako eragina izaten du, zenolako sentsazioak? Bueno, sentsazioak beti erreza da, gure ikuskizunetan. Azken finean, zu artifizialak beste pertsonai bat da, orduan beti esate baterako, edo zen herriko jaietan, zu artifizialak ikuskizuna dira, jada Europakarrik. Orduan, guk naztu egiten dugu antzerkia, musika, koreografiak eta zuak, eta hori da Deabru Beltzak ez. Jendea askotan, sorprenditu egiten da, ez? Ez dute pentsatzen nola, erantzuna beti da, nola kontrolatzen duzeo, holako birak egiteko hain nazkar, zera hilabiltzen duzuen dana kontrolpen ukitzeko, neurriak sartzeko musika eta piroteknian aldetik. Urtea dira, urteak investigazioa egiten, eta urteak zua eta perkusia erabiltzen, orduan, Deabru Beltzak. Deabru Beltzak kale antzerkia, azpimarratu beharra dago, zergatik kale antzerkia?
Bueno, hori bai, hasiera batetik nahi genuen kalea erabiltzea, barneko ikuskizunak egiten genituelako beste talde batzuekin, ez? Eta bueno, ikusten genuelako zergatik ez? Baina kalea desberdina, oso desberdina atalako. Kalea ez da antzoki bat bezala, beti lau hormen artean publiko desberdina da, bira bat egiten duzulean kale batetik bestera jendea, ez dute espero hor eukitzea hori, jende hor biltzen da bakarri soinuak entzuterakoan, azken finean jamelingo flautista bezala, ez? Erakartzen dugu eta jendea jarraitu egiten gaitu. Eta hori da, desberdintasun nagusia da kalea, eta egun bakoitza guztiz desberdina da. Eta hori da, susmatzen dugun indar gehiago ematen digula guk ere antzesteko, ez? Ez dakizula zuk zer aurkituko duzun eta jendeak zer aurkituko dauen. Eta hor, sorpresa bientzat, taldearentzat eta publikoarentzat. Esusteko horrekin lan egiten duzu eta pertsonekin sortzen diren harreman horietan, estrapolatuta kalera, ez? Kalera orokorrean kultura falta da kaleetan? Bueno, momentu honetan, bai, esango nuke, ez? Pandemia pasa eta gero, bai. Kalea ez dakigu zergaitik eta gero pandemiarekin beti esaten du jendea. Uki behar dugu, lehioak 24 ordu zabalduta, eta ez dakigu, zer gertatzen da momentu honetan. Nik uste dut kultura eta Euskal Herrian kalea erabiltzen dugu. Edozen jaia egiteko, poteatzeko. Antzerkia, pizka bat nire ustez alde batera utzita dagoela, eta gero eta talde gehiago daude kale antzerkian eta batez ere Euskal Herrian, baino berriro berreskuratzen gari gara aretoak, eta ez dakigu zergatik. Baina, talde indartsua daude, oso talde onak Euskal Herrian, kale antzerkian, eta espero du, datorren urtetik aurrera berriro berreskuratuko dugu kalea. Eta emanaldi berezirik, oroitzen alduzu? Nun baiten izan zen emanaldi oso ona edo oroitzeko moduko zerbait, munduko 5 kontinente horietan zehar, baten bat horrela aipatzekoa? Danak, egia esan danak. Baina, baten batekin geldituko banintz 2015ean Milton Keynes rugby txapelketaren inaugurazioa egin genuen, munduko rugby txapelketaren inaugurazioaren tartea gonzan deabrubeltzak, eta 50.000 pertsonen aurrean antzestea ez da makala. Ez da makala ez. Pandemia hitz egin duzu, elkarrizketa osoan zehar, izan ere kulturarloa gogor kolpatu du pandemiak, izurriteak, badirudi orain pixkanaka malgutzen ari direla neurriak, pandemiaren unerik zailenak behintzat atzean usten ari garela, baina nola bizi izan duzue deabrubeltzek? Bueno, oso gogor, eta oso zaila eta oso arduratutak. Batez ere pasan urtean oso arduratutak. Lehen aipatu dut, 37 egitaldi galdu genituen. 5 langile dauzkagu taldean eta arduratutak, ekiporik gabe gelditzea, batez ere. Beste guztia dirua da, baina pertsonak galtzea olako proiektu baten, eta gu beti izaten dugu, gure taldekideak ez dira jende oso ezaguna, baina beti antzerken hitz egiten da, primeras espadas. Deabrubeltzan dauden taldekide guztia primerak espadas dira, zerren guk egiten duguna formakuntza oso berezia izaten da, eta ekipoa galtzea da iztea bezala. Ekipoa betikoa da, 25 urtetan zehar berdina izan da, aldaketak egon dira. Eta nolakoa da prozesu berri hori egitea? Prozesua zaila, ordezkapen bat egoten denean taldean,
beti eskatzen dugu jendea bizatzea 2-3 urte lehenago jada hasteko prestakuntzak egiten. Ez da bat ere erreza, tristurarekin askotan taldekideren bat uzten duenean taldea, bizitza horrela da, eta askotan familiak, proiektuak, beste proiektoren bat berezkoa eta artean, eta hainbaten taldekide pasatu dira, beti gustora guztiekin. Dugu pandemia atzean uzten ari garela, edo hori dirudiela, baina beste kezka batzuk sortzen ari dira gizartean, horietako batzuk dira argindarraren prezioaren igoera, gasolinaren prezioaren igoera, eta noski horrek ere kultura arloan eta batez ere kanpora emanaldiak egiten zoazenei islatzen da, ezta? Bariko duzue. Hori momentu honetan ez ditugu bidai asko, oain abenduan badaukagu, eta, ez ustekoa ez, negoziatu genuenean kontratua kilometrajearen arabera egiten ditugu bidaiak, eta bidai hori gainera furgonetarekin egin behar dugu Normandiara, eta ez usteko handia, galduko dugu diru asko, batez ere hemen garestia badago gasoia, imaginatu Frantzian, ez? Orduan, zailtasuna ikusten dugu datozen kontratuetan atzerrian eta batez be furgoneta edo abioiarekin hartu behar dugunean hori bikoiztu edo hirukoiztu edo dala, ez? Eta hori izan daiteke kontratuak galtzea ez badaukagu apoioa Euskal Herriko instituzionetik, ez? Eta hori, hasi beharko dugu negoziatzen eurekin, ze bestela zaila ikusten dut kanpora joatea. Izan ere, testu inguru honetan, prezioak goraka egiten ari diren honetan, ez duzu, ez dakit zein irtenbide ikusten duzuen? Gure katxetatik galtzea, ez dago besterik, ez dago beste aukerarik. Triste bada ere, danok zorbalda hurbildu beharko dugu, eta enpresak galdu beharko du holako kontratuetan. Zu artifizialen bidezko emanaldiak, baita ere perkusio handiarekin, musika, baina hitzik ez, baina zuen izenburua edo izena, hobeto esan da, euskaraz dago. Deabru beltzak, zenolako garrantzia duzuentzako euskarak eta euskal kulturak, lehen esan duzu baita ere, sugarra murdin, Deabru beltzak testorik gabe egiten ditu espektakuloak, baina inoiz ez dugu galdu gure arima eta non jaio garen, eta non bizi garen, eta non ordaintzen ditugu Bilbokoa gara, Euskal Herrikoa gara, eta niz eta gure hizkuntza ez erabiltzea gure ikuskizunetan beti sentitzen dugu gu gara Euskal Herriko kalean zerri enbajadoreak munduan zehar, eta hori ez gu bakarrik esandakoa, askotan sailburua edo diputazioak babesten gaituela, edo gure hiria be Bilbo, eta, horre zerezain doblea dauka ez, alde batetik batzuetan oso importantea gara Euskal Herrian Deabru beltzak Euskal Herriko enbajadoreak garelako, baina gero instituzioak diru laguntzetan itxik gabeko ikuskizunak baztertu egiten dituzte, edo punto gutxiago dituzten ikuskizunak euskara erabiltzen ez dutelako. Hori galdetu beharko genuke zergaitik ere ez. Baina, guretzako euskara oso importantea da, nahiz eta ez erabiltzea testuak gure ikuskizunetan, eta ez dugu inoiz etziko eta inoiz galduko gure bihotza non den eta non jaio garen. Eta hil horretatik zenolako harremana duzue beste konpainia batzuekin? Euskal Herrikoak edo oso ona. Nik uste dut ondo moldatzen gara, eta hemendik gutxira Deabru beltza sorpresaren bat emango du. Egongo gara orduan, Garbitzu, Deabru beltzak konpainiako zuzendaria, mila esker Hamaika Telebistara hurbiltzeagatik. Bazuei. Eta zorionak. Eskerrik asko.
Eta jarraian, solasaldiari tartea irekiko diogu, gaurkoan Esti Linares eta Tania Arriagarekin orain arte. Hemen gaude, Arrigorriagan, gure hurrengo ikuskizuna ensaiatzen, Tantaka taldetik. Gure obra da bilagunei buruz. Eta zentratzen geha batez ere sexualitatean. Eta batez ere ezgaitasuna ditugun pertsonen sexualitatea edo afektibitatea nola bizi dugun. Sexu berdinak montatzen ari gehan honetan, gaude 2 asteko egonaldian oain, urrian, Arrigorriagan, eta abenduan ditugu beste 2 aste, azken txampan, ensaioak borobiltzeko edo funtzioari bukaera bat emateko. Urtarriak 21 estrenatuko dugu hemen Arrigorriagan, eta alde honena da, geuretik sortuak honen alde honena da, aukera ematen dizula lehenengo 3 hilabete horietan 26 emanaldi egiteko. Hori ez da beti gertatzen den zerbait. Telmo nola bizi duen bere sexualitatea batez ere. Dagoen bezala egonda, eta jende askok ezagutzen du, baina beste jende askok ez du ezagutzen Telmo. Eta ez du ezagutzen bere egoera nolakoa dan, zer dan mugitu ezina, eta zentzu dian bere nahiak, bere ezintasunak, eta zelako ausardia daukan nahi duen hori aurre egiteko eta nola esaten da, lan egiteko lortzeko nahi duen hori, ez? Eta orduan hortik sortu zen, bakarrizketa bat izan beharrian, Aitziber Garmendiarekin ere askotan lan egin dut, asko gustatzen zait aktore moduan, eta asko gustatzen zait berarekin lan egitea, eta orduan esan gendun, guazen ekipo polit bat egitea, non gusta egongo garen lanian, eta Telmoren gidoi bat izango zala ere garbi gendun, berak oso barrutik eta oso benetan kontatzen duelako bere bizitza nolakua dan. Arrigorriagako kultur elkartek parte hartzen dute Arrigorriagako egunerokotasunean, edozein jai ospatu behar dela, euren eguneroko jardunean. Nik uste dut, Arrigorriagan partidu oso importantea direla, bai herriguneko eta baita abusuko elkarteak. Uste dut, edozein proiektu martxan jartzen denean, oso ambiziosoa da, gero ikusi behar da zelako erantzuna duen, zelako arrakasta duen, benetan helburuak lortzen dituen, eta berdina ez bada, olako zer egiten jarraitu behar dutela. Dituzten medioak erabilita, jarri dituztela eurek kriston infrastruktura guztia garatu ahal izateko. Beste instituzioak egin beharko luketena da pixka bat ideia hau kopiatu eta hau sustatu bai euskal kultura, euskal sortzaileak eta kulturaren aldeko benetako apustua egin beharko luketela. Zubiak zabaltzen diela euskal produktu batekin, guk sortutako zerbaitekin, eta hori iruditzen zait oso positiboa kulturantzat, antzerkiantzat, kasu honetan audiovisualentzate bai, pixka bat aktibatzea kultura, euskerazko kultura beti da positiboa. Nik uste polita eta beharrezkoa, ez? Eta gero balujo badala olako ekipo batekin lanitia, oso antzeslan polita dakau esku artean, oso interesgarria, benetan sortu dan zerbait, sortzen ari dan zerbait, ez? Telmo eta Kepak eta Aitziberrek eta Mireia danak oso lan egitazkoa planteatzen ari da, plazaratzen ari da. Eta nik uste pena merezi dula entzutia, ahots bat dago hemen, eta, ahots hau entzutia, ez? Oso lan politia izango da.
Eta egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Gainera hemen lehen aldiz magazinean, ongi etorria. Eskerrik asko. Aieteko konferentziari buruz hitz egiten hasiko gara, 10 urte bete diren honetan, izan ere aktualitateak agintzen duen bezala, gaur goizean agerraldia egin dute Euskal Herria Bilduk eta Sortuk horren harira, eta besteak beste etaren biktimei adierazi diete, beraien minak ez zuela inoiz gertatu behar. Entzun dezagun Arkaitz Rodriguez Sortuko idazkari nagusia. Gaur, etaren indarkeriak eragindako biktimen aipamen berezia egin nahi dugu. Gure atxekabea eta mina adierazi nahi diegu jasan duten sufrimenduagatik. Gure egiten dugu haien mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dugu ura ez zela inoiz gertatu behar. Hortxe entzun ditugu adierazpenak, nahiko entzutentzuak izan direnak, mugarria delako, ez? Horrelako adierazpenain irmoki zendoak entzutea Euskal Herria Bilduren partetik eta Sorturen partetik, nola ikusi duzue? Bueno, ez dakit, gai mardula sendoa jarri dizkiguzuna gaur, ikusi ni oneratorri aurretik eta pentsatu dut honen inguruan galdetuko zen igurutela, errepasoa eman diot prentsari. Ez dakit, nik benetan ez dakit oso ongi zer esan, ez dakit. Benetan ze, batzutan iruditzen zait, erabat kolonizatua gaudela. Orduan, behin eta berriro onelako, nik uste dut ja onelakoak entzun ditugula 11.000 aldiz, ez dakit hitzak tokiz aldatuz, estena tokia aldatuz, osea, nik balorea ematen diot, iruditzen zait bat nator, esaten dutenarekin, nik pentsatzen dut guztiok ez dugula nahiago genukela inork sufrituko espalu, ezta? Eta uste dut azken 10 urtetan behin eta berriro errepikatu den leloa izan dela. Kasu honetan, Aieteko 10 urte urrenarekin bat egiten du, eta nolabait entzutetsuagoa delakoa nago, ezta? Zentzu horretan, errepasotxoa eman diot prentsari ikusteko pixkatxo bat ez guk, edo ez nik, baizik eta prentsak, ez nazioartekoa, baina bai estatuko prentsak eta baita hemengoak ere, nola zer jaso duten, ezta? Eta hola, tita batean, esate baterako, El Paisek, azalaren goiko partean, beti ere edizio digitalean, albiste txikitxo bat agertu du, eta esaten du, sentimos su dolor, eso nunca debió ocurrir, hori da ateratzen duten entresaka, el mundok ez du ezer esaten, ABCek esaten du, Otegi lamenta el dolor de las víctimas, pero ni pide perdón ni condena el terrorismo, hortaz, berriz ere, guazen 10 urte atzera eta ez dakizen bat urtetan ibili beharko dugun edo ibili beharko duten behin eta berriro nelako kontuak edo barkamena eskatzen edo esaten benetan sufritzen dugula. La Razonek El País bezala, ez da, irekitzen du, handitan, eta esaten du sentimos su dolor, eso nunca debió ocurrir. El Diario.esek Otegi rompe con ETA, eta horrekin irekitzen du. El Correok El País bezala, Deiak bigarren albistean, eta El País bezala, eta Diario de Navarrak, eta hemen ja gelditu naiz, ez du ezertxo ere esaten. Orduan, nik abiapuntua hemen hartuko nuke, eta esanen nuke azken buruan, zera egiten diren adierazpenak, bada pixkat gizarteratzeko hor dagoen zerbait, ezta? Eta askotan ere, medioek errepresentatzen dute gizartearen alderdi batzuk. Hau ikusirik, iruditzen zait, kasu batzuetan modu batean hartzen dutela, beste batzuetan
ez dutela ez da entzun ere egiten, eta bestetan berriz ere hasierako puntuan gelditzen garela. Hortaz, ez dakit, ez dakit. Abia puntu ona egin duzun azterketa hori ez, ikusteko nola islatzen diren adierazpen horiek gizartean eta Espainiar estatuan batez ere ez, gogorarazten gaitu, esan duzun bezala 10 urte hauetan agian ez direla pauso nahikorik eman edo batzuetan ematen du atzean gaudela oraindik. Bai, Taniak egin duen ibilbidea eta joten ikusten ez da, zer esaten duten, zer ez eta non ipintzen den fokua da, azken finean gure realitatean eta diskurtso mailan gertatu dena eta da pizka bat isla zer gertatu den 10 urte hauetan, ez da. Egia da nik egiten dudan irakurketa ez da hainbat alderdiek zer egin duten, baizik eta Euskadi mailan zenbatatako diskurtsoak 10 urte hauetan zenbat ikasi egin dugun eta pedagogia nola erabili izan den. Eta behin gaurko diskurtsoak ikusita nik lehenengo gauza pentsatu egin dena da, ostras, ibilbide ez da, eta da justo horrekiko eta zeukan erronka ez da, nola egin aldezakegun bake hau, nola egin bestelako ibilbideak, nola ez da errekuperatu bestelako dinamikak non min egon direna gainera bi aldetatik eta bi aldetatik jaso izan dituzten diskurtsoak eta oso politizatuta egon den, ez da, errealitate bat nola alde batetik ez da, bestelako errealitate eta batez ere herria mailan nola bake ibilbide hori eragitea. Ni gutxienez irakurri egin dodana edo ikusi egin dodana, uste dut ibilbide horretan egiten duen irakurketa positiboa da. Eta ipintzea hitzak eta bestelako ez da, diskurtsoak hartzea da oso positiboa eta baita ere herri mailan ikusi egin dugu adibidez, ez dakit, pelikulak baita ere egin dituztela pelikulak honekiko eta honelako eta baita ere bromak botatzen hauekiko adibidez, ez dakit, 8 apellidos vascos da como la más típica, ez da? Eta guk egiten dugun ez da irakurketa herri mailan ibilbide hori nola markatu egin den, uste dut egin den ibilbidea ez da, memoriarekiko eta baita ere gero igualagian beste delako gai bat hartuko duguna, oso, nik ikusten dudana da oso desberdina dela. Enetan, egin dena da, azken finean, fokua ipintzea, inbini behar zen lekutan, eta poliki-poliki bestelako diskurtsak elkar eraikitzen. Hain zuzen, 10 urte horiek oroitzeko jardunaldiak antolatu ditu foro sozialak, bakebideak eta bestelako antolakunde batzuek, asteburuan zehar, eta hieten duela 10 urte bertan egondako nazioarteko adituak etorri dira berriro ere, eta gertatutakoa hitz egin baina baita ere etorkizunean jarri dute harreta, Brian Currin entzun dugu ez da, presoen afera lehen korapilo hori askatu behar dela, esan ez horre ere, badago erronka bat datozen urteetara begira, eta pausoak edo ematen ari dira baina oraindik ere bidea egiteke ez. Printzipioz, esan dute, hainbeste erpinetatik har daiteke gaia, ez dakit, esate baterako aieteko garai hartan 5 puntu atera ziren, ez da? 5 puntu horietatik ez ditugu guztiak errepikatuko, baina okerrezpa naiz bete den bakarra izan da, etak berriz ere eta karmak ustea eta agentzia horri ustea, berriz ere ezertxo ere ez egitea. Hortaz, oraindik ere gelditzen zaizkigu 5 puntu. 5 puntu horietan besteak beste edo argiena edo guretzat behar da garrantzitsuena edo niretzat garrantzitsuena dena izan litzateke presoena, ez da, oraindik ere 200 lagun kartzeletan daude eta asko sakabanatuak, azken urtetan edo azken aldian urtean ekarri dituzten arren, eta beste kontua izan litzateke baita ere herri konsulta egin ez dena. Eta honen inguruan ez da azken aldian hitz egin ere egiten, gure esku dago egon zen garai batean, baina erabat apaldua dago. Orduan, batetik, eta bat nator estirekin, esaten duzunarekin, batetik bakegintza lan hori egin beharra dago, gizartea anitza delakoz, eta guziok bizi gara hemen, eta bizi nahi dugu ongi, eta batetik hori dugu, baina bestetik baita ere ezin dugu ahaztu zein den pixkat testu inguruan, nondik gatozen eta nora joan nahi dugun. Orduan, bagatoz, diktadura odoltsu batetik, transizio eskas batetik, eta nora gero izan dugun garai gatazkatsu mingarriak jende askorentzat.
baina eta nora joan nahi dugu? Joan nahi dugu gizarte paketsu batera, anitz batera, baina baita ere bagara hemen Euskal Herria euskaldun eta independentea nahiko genukenok. Eta orduan horri ere bai nolabaiteko bidea eman beharko liekete. Kurrinek, okerrezpa naiz, aipatu dituzun adierazpenetan esaten zuen, nazio baten espiritua eraiki beharko genukela, naiz eta independentzia lortu aurretik. Nazio espiritu hori, hola entzun da, pixkat esenzialista ematen du, ez da? Pixkat, baina, bueno, bai kulturari begira, iruditzen zait, oso puntu interesgarria izan daitekela. Nola eraiki Euskal Herri euskalduna? Euskalduna, inglesa, frantsesa, ez da gizar, baina baita euskalduna ere. Bueno, hor badugu erronka interesgarria, potentea, eta nik ikusten ez dudana da Espainian edo Frantzian horren lekukoa hartzen dutenik. Ez duten zuten. Hortaz, ez dakit nik zer egin beharko dugun. Hortatik uste dutela erronka garrantzitsu bat, ez da, zuk aipartu egin dituzun erpin desberdinak da alde batetik apaldu egin dena, ez da, hemen Euskal Herrian mailan aipatu egin den eta ez da eskatu egin den, ez da, modu baten errebindikatiboa dena da aukeratzeko nahia, eta aukeratzeko nahi hori apaldu egin da zen, eta sartu egin gara beste lekutan, eta askotan erabilita baita ere segertatu zen errealitate honegaz, ez da. Hori alde batetik, beste aldetik, da hori presoi zemotatako gainera orain kompetentziak transferituta eta dezela, hau da, kartzelen transferentzia EAN, Nafarroan. Egia da, EAN. Eta hortatik, nola suertatuko den transferentzia horretan, askotan hitz egin dugu mai desberdinetan, ez da? Askotan fokua sartu da gizarteratze prozedura horretan, eta hortatik da presoia zelekutan daudezen eta zelekutan sartuko diren, eta horri buruz oso gutxi lan eta hitz egiten da. Eta hortze justo daude erronkak eta etorkizunerako erronkak. Ondo dago mai, ez da, horretan hori buruz hitz egitea zer gertatu den lehenago, onartza bakoitzak, ez da, daukaten lekutan edo nahi duten onartu, baina baita ere etorkizunera begira zematatako erronkak eta estrategia konkretuak erabilia alditzak egun. Hori da, 10 urte pasatu dira, eta 10 urte pasatu dituzte kartzeletan. 10 urte asko da, eta ez du ematen, ez dakit, aldaketarik egonen denik. Nortaki behar bada adierazpen hauek egin ondoren, behar bada zerbait lortuko da, baina gisa hontako adierazpenak behin baino gehiagotan egin dira, eta duela gutxira arte ez dituzte ez da ekarri ere egin. Orduan ez da eskorri izateagatik, nik uste dute beti ere gisa hontako paketsuak eta aniztasuna eta bizigintza edo babesten duten adierazpenak oso ongi etorria direla, baina ezin dugu ahaztu hemen ia esanen nuke gero eta kolonizatuagoak gaudela. Nik horrela sentitzen dut. Seguru asko egun gehiago egongo gara honi buruz hitz egiten, baina joango gara atzerago historian, frankismo garaietara, izan ere egun hauetan berria da, ez? Martin Villa auzipetu duela Argentinako epaile batek, Martin Villa ministro frankista ohia eta lehen aldiz, ez da? Gertatu da hau, preskribazinak ez diren delituengatik, ez da? Giza delesa humanidad esaten den delitu horiengatik. Ikusiko dugu nolakoa izan den auzibide prozesua 10 urte baino gehiago iraun duena, eta gero hitz egingo dugu honi buruz. Frankismoko krimenen aurkako auzia bideratzen duen Maria Servini Argentinako epaileak Rodolfo Martin Villa 87 urteko ministroi auzipetu du gizateriaren aurkako krimenengatik. Zehazki epaileak auzipetze autoa eman du 1977an Arturo Ruiz gaztearen heriotzan martxoaren 3an Gasteizen izandako sarraskean, 1978ko San Ferminetako polizia errepresioan eta 1977ko maiatzeko amnistiaren aldeko astean izandako 5 heriotzetan izandako erantzukizunagatik. Joan den hilean 1976ko abenduan manifestazio batean hildako Angel Almazanen anaia batek kereila bat aurkeztu zuen Madrilgo epaitegietan Rodolfo Martin Villaren aurka eta 4 poliziaren aurka gizateriaren aurkako delituak eta giza hilketa egotzita.
Zerbinik alaber Espainiako estatuko hainbat administrazioari eskatu die zigor egin bideen fotokopia ziurtatuak eta betearazitako pertsonen kasuei buruzko sumarioak aurkezteko. Martin Villa baita akusatu nagusia. Hain zuzen ere, Espainiako poliziak, guardia zibilak edo segurtasun indar eta kidegoekin lotutako talde paramilitarrek 12 pertsona hiltza egotzita ikertzen ari dira Villa. Espainiako ministroiaren gertuko iturriek Efe albiste agintzariek jakinarazi diotenez, Villak helegita aurkeztuko du Argentinako apelazio ganberan Servini auzipetzeko autoaren eta ezarritako fidantzaren aurka. Villaren inguruko iturriek adierazi dutenez, 2017an apelazio ganbarak ezeztatu egin zuen Servinik atxilotzeko emandako agindua, funtsik ez zuelako, eta era berean neurriz kanpo aske deklaratzeko ezarri zion fidantza ere errefusatu zuen. Martxoak 3 eta San Fermines 78 gogoan plataformako kideek positiboki hartu dute albistea. Dena dela, orain sortzen zaien zalantza da estatuko botereek, gobernuak, judikaturak eta abarrek nola jokatuko duten. Testuinguru honetan Jone Belarra Espainiako gizarte eskubideen eta 2030erako agendaren ministroak adierazi du mingarria dela beste herrialde batzuek lagundu behar izatea frankismoaren biktimei justiziaren bidan aurrera egiten, baina oso urrats garrantzitsua dela. Hortxe informazioa jaso duguna, Udane Arbeo lankidearen eskutik, esan dugu genozidioa eta gizarteriaren aurkako krimenak egozten diotela Martin Villari. Zer suposatzen du auzi honek eta baita ere zer suposatzen du Argentinatik etorri behar izana? Justo lehen da, epetu izan duguna, memoriaren aldetik, ez da zer egin behar dugun, nola suertatu, zenbatata ibilbideak egin, zenbatatako, ez da, pausuak emon, hori guztia, ez da, suposatzen dena, lehen eteniako zonda ipatu egin dugu nola, frankismo garaian, ez da, transizioaz nola suertatu zen, eta hau da, adibide ikaragarria da, zenolako transizioa izan genuen, ez da. Transizio bat, non ez zinen ipinen gauzak bere lekutan, hainbat gauza eta hainbat ez da, eta hilketa eta ordean non daude zen biktimanen, ez da, biktimen memoria hori non ipini bere lekutan, eta hainbat egon dira, hainbat pertsonai, historio pertsonaien ez dutela jaso zuzenezko epaiketak eta zuzenezko benetan gertatu den, eta da ez ipintzea gauzak bere lekutan, ez da, eta gero nola eraiki aldezakegun horrelako herri bat, nola gertatuko aldezakegu horrelako beste memoria, bestelako, claro, gero irakurri behar ditugu bestelako diskurtsak adibidez egunkarietan, ez da, eta hortatik hori da, nik uste dut oso adibide ona izan da, bi errealitatea hauek ikusteraztea, non, azken finean, Argentinatik etorri behar izan dela, epaiketa bat, non, hemen egon behar zen, baina orain dela urteak eta lehera ipartu dutaniak, orain dela 10 urte, eta hau. Da, inkreible da Argentinetik ertotzea, eta ez da, netan ipini dugu, ez da, aurpegi bat eta izen bat, baina zenbat izen egon dira, zenbat ez dakit. Ez da, segurantza horretan sartu direnak edabidez poliziatik eta hainbat, non, ez da ezebez gertatu. Ez dugu jasorik inolako epaiketarik eta epaiketa publikoa jaso behar zutena gainera. Eta azken finean horrek egiten duena da herri maila eraikitza bestelako diskurtza eretekea eta baita ere gure historia, ez da? Nola eraikitzen da historio bat horrelako transizio batekin. Inkreible da batez ere hori Argentinetik etortzea, hainbat urte eta gero, eta jaso izan den, ez da, irrealitatea da, como ezinezkoa da horrelakorik pentsatzea, beste herri batzutan, ez da. Eta gisa hontako personajekin. Zena dut, balitz zerbait, ez dagona garbi, ez dela argia, baina zera, La Vanguardiak argitaratu zuen Rodolfo Martin Villaren inguruko biografia, irakurtzen duzu biografia, eta ikaragarria da. Zena dut, falangista, izan zen falangisten artean falangisten buruzagia Frankorekin, ondoren transizioan izan da ministroa, transizio, 76an bera egon zen Gasteizko erailketen atzean, San Ferminetako erailketen atzean, 78an, baina eske hortik segitzen du ministro izaten UCD-rekin eta ondoren PP-rekin. Eta hori gutxi balitz, PP-tik pasatzen dute Endesara, gizon emakumeak, nola gelitzen zarete, Endesara, eta Endesatik Sogekablera, eta Sogekablen ja jubilatu egiten da 2010an, esan nahi dut, falangista bat izan dugu Endesan eta Sogekablen 2010 arte, eta inork ez du ezertxo ere egiten.
Etorri behar dute Argentinatik. Bai, eta Taniak ezuka oso ondapatzen ari zara, ez da bakarrik gure politikariek edo bertako batez ere alderdi batekoek hor falangismoarekin lotuta zeuden politikariak zeuden. Hori alde batetik da nola eraiki egin dugun gure ongizate sistema eta zematatako baldintzentat. Gero, enpresa, badakigu hori gargia batean bizitzen garela. Nork, askotan ipintzen dugu fokua politikerietan, baina nork benetan nork mugitzen duen hemen dirua, nork mugitzen duen hemen, eta klaro, hor, esartu egin dira, hainbat pertsonai ez dutena inolako erantzunik emon gizarteari eta batez ere biktimei. Eta hor ikusten genituen, ez da, hainbat irudi, non zeuden biktimen irudiak, eta irudi horiek edo inpintzen dugu zentruan, edo bestelako diskurtsorik ezin dugu eraiki. Ezin dugu eraiki horrelako, eta lehen gauden nola ibilbide, zemotatako ibilbide eraman behar dugu, ez da, bake horretarako. Bakea ez da existituko, non, ipini ditugu edo eskutatu egon dugunean errealitatea. Bi kasua aipatzen dira hain justu, auzibide honetan, ez da, martxoak 3ko sarraski hori Gasteizen eta 78ko Sanferminetan egindako Germán Rodríguezen heriotza hori, baina hainbat eta hainbat biktima gehiago dago, eta suposatzen dut berria ikusterakoan pentsatuko zutela, ez, martxoak 3 elkartekoak ezan dute berandu dator, Argentinatik dator gainera, baina pozik hartu dugu berria, eta honek ere nolabaiteko mugarria izan daiteke, edo nolabaiteko ez dakite auzibide gehiago ireki dezake. Gaztelania esaten moduan, cuando quiera es tiempo, ez da? Ari gara, ja, aurreko mendeko kontuen inguruan, oso gaizki itxitako kontuen inguruan, behin eta berriro barkamena eskatzen gauza guztiengatik, bestaldetik, eta esatu dut bestaldean falangistak zeudelakoz, eta nik uste dut zentzu horretan arro egon beharko genuke frankismo, fascismo eta falangismoaren kontra aritzeagatik, eta estik esaten du moduan, memoria, ez da? Zer gertatzen da memoria horrekin? Zer gertatzen da jende honen memoriarekin, Germanen familiarekin, lagunekin, Iruñan 78 gogoan elkartekoek gogorra egiten duten memoria horren alde. Zer gertatzen da? Behin eta berriro Iruñan Germanen aldeko monolitoa jarri izan dela erail zutenetik, eta monolito hori apurtu dute. Parkin bat eraikin dute gainean. Jarri da berriz ere apurtu dute, zikindu, margotu. Horrela gaude? Eta hori da errealitatea. Gero makilatzen aldugu, nahi dugun kontu evento eta historieta guztiekin. Baina errealitatea nik uste dut aski gordina dela. Eta hori da dugun memoria. Oraindik ere ez dakigu nork bota zuen tiroa, jakin badakigu esan zutela nos importe tirar a matar, eta ez da ezer gertatzen. Eta ez da ezer gertatzen, Argentinatik etorri behar dute. Orduan, zentzu hortan, benetan, nik zahartzen zara, urteak betetzen dituzu, eta ikusten duzu ez dela ezer gertatzen. Nik ikantzatu, adibidez, nik irakurri dodanean gaia, pentsatu den, nor da hau? Eta horrela esan dut, nor da gizon hau. Eta gero egin dodan irakurketa, ostras, zein txarra den, ez da, edo baita benetan guk ez jakitea nortzuk izan diren. Eta adibidez, nazien, ez da, edo erronka horretan, eta bertan gertatu, badakigu izen konkretuak, badakigu zer gertatu zen Nurembergen epaiketan, badakigu nortzuk egon ziren, baina hemen ez ditugu jakiten, egon da eskutu baten zerbait gertatu egin da, eta badirudi normalizazioa. Jakin bagenekien, hau informazio publikoa da, bera izan zela ministroa ez dakizeren hau gertatu zenean, bera izan zela beste ministroa ez dakizer, izan zela falangisten sindikatuko buru, hori jakin da, baina normalizatua dago. Falangismoa Estatu Espainiarrean normalizatua dago. Hain dago normalizatua, ezen joan den urtean, Maria Servinik inputatu zuenean, edo deitu zionean deklaratzera Rodolfo Martín Villari, Espainiako, Estatu Espainiarreko presidenteek eskutitz bat idatzi zuten eta sinatu zuten gizon honen aldeko deialdia edo adierazpenak eginez. Eta sinatu zuten Felipe Gonzálezek, Zapaterok,
Aznarrek eta Rajoik. Esan nahi dut, hola dago normalizatua. Normalizatua eta babestua, eta baita ere justiziaren aldetik ikusi den bezalase. Haiek badakite oso ongi, esan dut, normala da guk, azken detaileraino ez jakitea, baina hauek badakite oso ongi eta ateratzen dira bere alde. Bensaidez, eta demokratikoki lotxagarria. Europan lotxagarria, oza da, ez dakit, de apaga y vámonos. Hemen utziko dugu gaurko solazaldia. Tania Arriaga eta Espi Linares, mila esker gurean izateagatik, plazer bat. Eskerrik asko bai, zuei. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidearen eskutik. Ondo izan? Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko moketa horrien, hoi bai. Haze, wifi, puska. Nik etxean berdina zakat. Ah, bai? Bai, Euskaltelekoa. Ahí ba. Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wifi Mesh.